Gaueko 11:06, Bartzelona da 2025-26 ligako txapelduna, 2-0 irabazi dio Real Madrid Camp Nou, aski zuen norgehiagoka berdintzearekin, baina Hansi Flicken mutilek irabazi egin duten norgehiagoka 2-0 lehen mailako 35. jardunaldian, eta honen bestez aipatu moduan ligako txapeldun da Bartzelona. Aurten ere bigarren aldiz jarraian gogora ezagun, aurreko jardunaldian zer egin zuten biek ala biek, batetik Bartzelonak Osasunaren aurka 1-2 irabazi zuen Sadarren, eta Espainolen aurka irabazi zuen Madrilek Cornellà el Prat RCD Stadium futbol zelaian 1-2, eta honen bestez gaur Bartzelonak aski zuen aipatu moduan berdinketa lortzea, eta Real Madridek berriz irabazi beharra zeukan derrigor Bartzelonaren titulo altxatze hori atzeratzeko. Beraz, hori ikusita, Hansi Flickek eta Álvaro Arbeloa entrenatzaileek honako 11 hauen aldeko apustua egin dute. Batetik Bartzelonan Joan García izan da atepean, 4-3-1 sisteman, atzealdean lauko lerroan Eric García jokatu da eskuinetik, ezkerretik Joao Cancelok, Gerard Martín eta Pau Cubarsí izan dira atzealdearen erdialdean, Gabik eta Pedri kapitainak osatu dute Euskarri bikoitza, Dani Olmo izan da erdipuntan, eskuinaldetik Rashford jokatu du, ezkerretik Ferminek eta puntan Ferran Torres izan da. Real Madrilen aldetik berriz 4-3-3ko sistema ezarri du Álvaro Arbeloak, Kurtua izan da atepean, atzealdean lauko lerroan Arnole jokatu du eskuinetik, ezkerretik Fran Garziak, Rudiger eta Asensio izan dira atzealdearen erdialdean, Tchouaméni, Camavinga eta Bellingamek osatu dute Euskarri zelai erdia, eskuinetik Brahim izan da, ezkerretik Vinicius kapitaina eta puntan Gonzalo García epailea. Hernández izan da, Iglesias Villanueva izan du laguntzaile barrean, oro har norgehiagoka ongi kudeatu du, ez baita gauza handiri gertatu, naiz eta une batzuetan borrokaren bat edo beste izan den, baina kontua kontu hasieratik Bartzelona intentzioarekin irten da, norgehiagoka irabazi nahi zuen, bere zaleen aurrean irabazi nahi zuen, zer eta Real Madrilen aurka, hau da aurkari nagusienaren aurka, eta jada bere euren zelaian ospatu nahi zuten ligako titulo hori, eta gainera lehen gola, hasierako minutuetan Real Madridek kontraerasoren bat edo beste sortzeko aukera izan baldin badu ere, Bartzelona fin aritu da, gaur egia da hegaletan Rashford bai, baina bestela ez zuela behar bada desberdintasuna markatu eta buruz-buruko jokaldiak egiteko jokalaririk, esaterako Lamine Yamal ez da izan, Rafinhak ere ez du hasieratik jokatu, horregatik hasiera horretan behintzat Bartzelonari kosta zaio ez, eta 9. minutuan heldu da hain zuzen ere partidaren lehen gola, ze gola sartu duen Marcus Rashfordek hor faltaz eskuinaldetik eta aurkako zutoinera, bigarren zutoinera jaurti, eta Kurtuak ez du ezertxo ere egiterik izan, aipatu behar da Thibaut Kurtuak gaurkoan partida iluna egin duela, azken finean Real Madrilentzako ere moralki etzen norgehiagoka erraza gaurkoa, astean zehar ere prentxan agertu direnez zenbait gertatu dira aldagelan, eta noski egoera horrek ere ez du sekula laguntzen talde batentzat aldagela batean, eta horixe horrek Thibaut Courtois nik uste ez zuela ezertxo ere egiterik, baina Bartzelonaren lehen gola kolpea izan da jada Real Madrilentzat, lehenengo zatian oso gutxi ikusi dugu Real Madrid, tarteka kontraerasoan eta ateratzen, baina oro harre jada burua amilduta, taldea amilduta dago aspaldian ez, nik uste Xabi Alonso bota zutenetik taldeak ez duela bururik altxa, eta gaurkoa horren zantzuetako bat izan da, eta apur bat denboraldia labur bildu duen norgehiagoka, eta 18. minutuan haze jokaldia orain ere, Dani Olmok horpoz airean Rudiger gaindituz Ferrani eman dio baloia, eta Ferranek bakarrik bikain gainditu du Thibaut Courtoisaren atea, 2-0 zen, Real Madrid gainera izan zezakeen ez, beldur hori non behar bada gol asko sartuko zizkiola Bartzelonak, 4-5
klasiko horietako bat, ez, gol askoko klasiko horietako bat errepikatuko ote zen beldurtzen Real Madrid, azkenerako ez da horrela izan, baina 2-0 18. Minutuan oso goiz eta gainera Bartzelonak presionatzen, goian presioan jarraitu du, Real Madrid saiatu da, batez ere kontraerasoen bidez, Vinicius eta Brahimen abiadurak baliatzen, baina Bellingham adibidez oso gutxi ikusi dugu, Gonzalo ere apenas agertu da, eta horrela zaila jokalariak ez direnean agertzen, hor Kamavingak eta Tchouaménik ere baloi dezente galdu dituzte, oro har denboraldi zaila izan da Real Madridentzat, jokalariak oso ez dira bat ere sartuta egon norgehiagokan eta hori nabaritu da, eta Bartzelona saiatu da ere, ez du beste golik sartzea lortu, eta bigarren zatian, horixe, apur bat giroa gaiztotu da, 50. Minutuan hor Asenziok egindako jokaldi batean, tirabira bat izan da, eta epaileak txartela atera die bai Asentziori eta baita Dani Olmori ere, elkarren artean izan baitute, batetik Bartzelonarentzat une gozagarria zen, hori azken finean jada liga irabazita zuten, Real Madriden aurkari ziren, Real Madrideko jokalariak bere honetik ateratzen ari ziren, eta Real Madridentzat berriz frustrazio momentua normala den moduan, eta ez da gustagarria izan hori une hori Real Madrideko jokalarientzat, gero ere izan da, beste une bat geroago, horre 81. Minutuan Arnold eta Rafinharen artean kasu honetan, baina Real Madridek bazekien horiek denetan galtzen irtengo zela eta Bartzelonak bazekien irabazten irtengo zela. Bigarren zatian ere oso gutxi ikusi dugu Real Madriden aldetik, Bartzelona saiatu da, Thibaut Courtois atera ditu pare bat, baina oro har norgehiagokak analisi taktiko handirik ez du eduki, Real Madrid oso azkar amildu da, ez du bat ere proposatu, ez dira saiatu ere egin zelaian konpromisoz soilik zeuden, eta horre Bartzelonak horri etekina ateratzen jakindu naiz eta ez den behar bada gol gehiago sartzera iritsi sartu zitzakeenak baino gehiago. Eta apur bat hitzein dezagun Hansi Flicken bigarren denboraldia izan da urtengoa, berriro ere Superkopa eta Liga irabazi ditu, Kopaki egin dio, Txapeldunen Liga ere ez du irabazterik izan Bartzelonak aurten, baina oro har denboraldi bikaina osatu dute ligan, okerrez palimanago behintzat etxean jokatutako bai Montjuiken eta baita Camp Noun ere jokatutako norgehiagokak guztiak irabazi egin ditu Bartzelonak, eta hori gauza handia da, ez du ez berdindu eta ez da galdu ere, eta hori gauza handia da Bartzelonarentzat, positiboa, inolako zalantzarik gabe, eia Txapeldunen Ligan bai galdu duela, baina ligan ez. Eta sekulako taldea dauka, jokalariek sinesten dute, Hansi Flicken mezuan, Hansi Flickek sekulako lana egin du 2 urte hauetan Bartzelona altxadu bere, une zai horietatik eta une honetan Bartzelonako zaleak gozatzen ari da, behar bada pastelari ginda jartzeko edo une hori Txapeldunen Liga irabaztea izango litzateke, momentuz ez dute lortu datorren urtean beste aukera bat izango duten oski, eta Real Madriden aldetik zer esan jada amaitu da denboraldia Real Madridentzat ere, denboraldi iluna, beltza, hasiera batean ilusioa sortzen zuena, baina berehala urtarriletik aurrera jada maldan behera joan zena, Xabi Alonso Espainiako Superkopako norgehiagoka horren ondoren kargua betu zuen Real Madriden zuzendaritzak, Álvaro Arbeloa ipini zutenaren ordezko egin zituen pare bat norgehiagoka on Arbeloak, baina gainontzean ezinean ibili da Real Madrid, askotan bere aurkaria baino gutxiago izan da, kopan ere berehala joan ziren etxera, ligan hasiera batean 7 puntu ateratzen zizkion Bartzelonari, baina berehala jantzizkion horiek eta begira zenbatera geratu denez, oro har demoraldi beltza, hainbat jokalari oso kritikatuak izan dira, Mbappé, Vinicius, ez da egoera erraza izango udan, ez dut uste gainera Álvaro Arbeloak taldea zuzentzen jarraituko duenik udara hau eta gero, eta ikusiko dugu zein alternatiba bilatzen duen Real Madridek, baina formula horri irten bidea eman beharra dauka arazoa handia baita Real Madriden aldabela
barruan gaur egun. Beraz, gogoratu, Bartzelonak 2, Real Madridek 1 Camp Nou, Bartzelona ligako txapelduna.